egia da, orain ez gaude la beste momentu betu tamen zela bizitzen, baina, bueno, momentu honak etorri gira bai, eta momentu esain honak, eta danataz ikasi behar da. Bai, gauza asko ari zaizkite etortzen, bueno, baina oain digaztea naiz, gauza asko ditut ikasiteko, eta, bueno, pixkanaka. Bueno, partidu asko falta dira, partidu joan behar gara alik eta beto egiten, alik eta puntu gehien lortzen, oain dik gauza askotako aukera dago, eta, bueno, ikusiko da azte buru emaitzak ondo etortzen baina zer lortzen.